dei egiten diegu euskararen eta herritar guztien hizkuntza eskubideen alde dauden eragile eta norbanakoei azaroaren lauan Bilbon egingo dugun manifestazioan parte hartzera. Larria baita gertatzen ari dena. Euskararen biziberritze prozesuaz harago milaka herritarren bizitzen bizigarritasuna baitago auzitan. Eta arekin batera berdintasuna, justizia eta kohesio soziala. Funtsean bizikidetza. Adierazpenean azaldu dugun bezala oso kezkatuta gaudelako azken boladako epai sorta luze honekin. Banan-banan ikusita eman dezakete banan-banako epaiak, baina epaiak aztertuta eta sakoneko argudiaketak ikusita oso argi dugu oldarraldi judizial bat dela bizitzen ari garena. Euskaltzaleen topaguneko lehendakari bezala bat egin dut noski, gaur kontseilutik egin den deialdi honekin, oso kezkatuta bizitzen ari garelako epaitegietatik datozen sententzien errealitatea. Azken batean ikusten ari gara sententzia hauek oso oinarri ideologikoak dituztela, aurreiritziz betetakoak direla eta helburu bakarra dutela. Eta da, hizkuntzaren biziberritze prozesua galgatzea. Beraz, horregatik etorri gara gaur eta egongo gara azaroaren lauko manifestazioan. Nik uste dute eragin handia dutela. Batetik, azkenean ezin dugu euskaraz eroso bizi. Bai, nik uste dut euskarak ez daukala fronte bat ere baztertzeko, kaletik erantzute ezinbestekoa da eta udaletxe, instituzio eta bestelako eremu guztietatik ere erantzutean nik uste dut ezinbestekoa da, ez? Espazio bakar bat ere ez daukago galtzeko eta espazio guzti horiek aprotsatu behar ditugu euskararen biziberritze prozesuan aurrera egiteko eta horrelako epaiei ere aurre egiteko.